Segundola eta musika eskolan 2019-2020 ikasturtean musika ikasi nahi dutenek izena emateko epea zabali dute, eskolak luzatzen diren hala, helduentzako eta umentzako eskaintza zabala izango da, izena eman nahi dutenek hurrengo aukera hauen artean hautatu beharko dute. Tresna sinfonikoak, pianoa, klarinetea edo flauta besteak beste, tresna folklorikoak, txistua, alboka edo tambolina eta musika elektrikoaren lantegia, basua, gitarra elektrikoa, bateria. Musika taldeek ere izango dute non hautatu, abesbatza, soinu orkestra, banda edo fanfarrea beste batzuen artean. 3 urtetik 6 bitarteko umentzat ere badaude aukerak, kontakturako ikastaroa eta ikastaro monografikoak. Lehenengoa 4 urtetik 6 bitartean, bigarrena 3 urte. Matrikula egiteko interesa dutenek esan bezala, segundola eta musika eskolako egoitzara jo beharko dute, behatziretatik ordu batetara bitartean goizez, arratzaldez 4etatik 7etara, informazio gehiago 946 27 02 14 telefonoan.